Zerua Blue filma ikusiko dugu, badakit gitarauan libertatea izenburua emana zela, baina geroztik muntaketa berri bat egina izan da, beraz Zerua Blue deitzen da muntaketa berri hori, eta gurekin beraz Lur Olaizola hemen dugu, aukera ukanen duzue filma ikusita gero berarekin mintzatzeko, galderak pausatzeko eta trukatzeko. Baina filma proiektatu aintzin, eleketa programa aurkeztuko dizuegu, zenta bada lotura tipi bat eleketa programa eta filmaren artean. Beraz aurkezpena egiteko Teixa Lekunberri badugu, ekeko etnologoa eta koordinatzailea etnopoloan. Eta erdian ez dut aurkeztu, baina Lur dugu. Beraz, Teresari hitza eman aintzin, badugu aurkezpen bideotipi bat pasatuko dut eta gero Teresari emaiten dakot hitza. Gure herria zerupe juntan hasten da. Ta aran ez aran, herri-zerri, etxez-etxe, bidez-bide usatzen. Herritarren bizipenekin eta oroitzapenekin. Oinarri horien behin betikot zaintzeko, Eskual Kultur Erakundeak eleketa programa abiatu du. Eleketan adiz, elea biltzeko. 2007tik una, 30 herritar filmatzen ditu urtero Baxenabarren, Lapurdin eta Siberoan. Lehenik telefonoz mintzatzen ditu, gero lehen bisita bat egiten die, eta azkenik filmatzen ditu. Horrela eginak dira elgarrizketak, etxez etxe, bihotzez bihotz, gai ez gai. Adinera helduak izan daitezen edo ez, herritarrek badakite ederki kondatzen, beren bizitzaren haria gertarazten. Biziari hartua, biziari berriz emaiten. Ondotik lekukotasunak banan landuak dira, gaiaren arabera zatituak, elgarrizketaren miku bat ere ez galtzeko. Baionako artxibategian entzun ditzazketzu. Baita ere hilabetea berasten den mintzoak.eus atarian. Eskual Kultur Erakundeak sortua duena, iparraldean bildu lekuktasun guziei irekia. Ahoz aho darion ondare paregabe horren aberasle izan zaitez zu ere. Lagun gaitzazu bidez bide eta herri-zerri etxeetan sartzen. Eskual memoriaren biltzen, zabaltzen eta gure egiten. Beraz, gauan, filma txiki hau egin ginuen gure eleketa programa ezagutarazteko iparraldean eta jendea konbentzitzeko ere atea irekitzen eta gurekin mintzatzen. Beraz, sobera luzatu gabe ikusi duzue filmak ongi esplikatzen digu, eleketa programa ez dela bakarrik ahozko memoriaren biltzea, baina ere memoria horren gero tratatzea, artxibatzea, ondotik badira lan asko, eta bereziki lan handia egiten dugu hedapenaren bildu altxor horren hedatzen. Eta hor segitzen baduzu, hor hala ere emango dizuet bildu altxorraren ikuspegi orokor bat. Iparraldeko probintziak hartzen banima dituzue, beraz orotara 425 lekuko filmatu dugu eleketa programa horrekin 2007tik unat, eta baduzue hor provintzietan nola banatuak diren, beraz 216 Lapurdin, 160 Baxenafarroan,
eta Siberuan 56, baina ari gira mementoan Siberuan den hutsune horren betetzen. Eta orotara egiten du beraz 100 herri hunkitu ditugula, eta 500 eta 8 horren grabaketa bildu, beraz bada grabaketa kopuru polita orain. Beraz segitzen badugu berdin ondoko diapo txikiunekin, hedapena aipatu dizuet, orain indar handia emaiten dugu bildu lekukotasun horian ezagutzen. Filma txikiak erran dizue, mintzoak.eus plataforma bat sortu ginuela 2017an, eta gure lekukotasunen parte bat hor entzun daiteke, edo bestenaz, osoki entzuten dira ere Eskol Kultur Erakundeko kontsultagunean, han osoki astetik buru entzun ditzakezue. Egan behar den beste gauza importanta ere erakusketak sortu ditugu fondo horrekin, 5 erakusketa tematiko egan nezake, eta 2019an abiatu dugu proiektu berri bat, 4 erakusketa martxan eman ditugu, iparralde osoa unkitu nahi dugu, janai baita iparraldeko 4 lurralde desberdinetan, erakusketa potolo bat muntatuko dugu. Beraz, lehenbizikoa jadanik muntaturik egona da Azparnen, hilabete bat eta erdiz, Azparne eta Azparne inguruko 10 herrietako lekukotasunak entzungai ziren eta ikusgai, eta bigarren erakusketa Donibane Luizune eta inguruko 10 herrietako lekukotasunekin, 3. Erakusketa Donibane Garazi Baigorrin izanen da, elduden urteundarrean, eta 4. bat Siberuan 2022an. Beraz, saiatzen gira gure fondo horren ezagutarazten, eta gauza importanta ere, saiatzen gira ondare horri sorkuntza lotzea. Eta galdezkatzen gaitu horrek, biltzen dugun ondare horrek, zer nolako oiarzuna du gaur egun sortzen diren gauzetan, sorkuntza garaikidean, eta hortako bereziki eta hor lotura egiten dut lurren filmarekin, Azparnen muntatu dugun azken erakusketa handi hortan, 2 zinegileer eskatu diegu beren maneran galdezka zezaten guk bildu lekukotasun horiek. Eta beraz, ikusiko duzuen lurren filma hori bere ikusiko duzuen nola eleketak inspiratu duen lur. Azkenik berdin bere filmarekin hasi aintzin, gure eleketa programa horren jasta edo proba tipi bat emanen dizuegu, emazte bat entzunen duzue. Mintzo zaukuna emazte hori Orzaizekoa da, Orzaize herrikoa, Basien afartara, Mamadi du izena, eta mintzo zauku minuta bat eta erdiz, ezkon gabe haurrak zuzten emaztetaz, eta beraz garai batean emazten berdin libertate eskasaz eta aitamen larderiaz ere. Beraz, Mamairekin pasatzen dugu minuta bat eta erdi, eta gero hitza uzten diogu lurri, eta bere filmari bereziki. Ordean, ez bakarrik herrian neskatu gertatu izan dira Espainiaetan, beste herrietan bezala. Ordean, aitamek larderia gehiago egiten zuten neskatu hori buruz, ez baitzuten nahi, kasu horietan gertaditan. Ze gertatzen zen leheno Espainiaetan ziren? Maluruski, ez bakarrik herrian beste herrietan gertatu izan da. Hori etxetik, etxetik untsakusiak izaten, herrian ez, alta etzien neskatu hek, ez bakarrik herrian eta bestetan, gaizki hiriak izan atzien neskatu atzuk baitez bada. Batzuetan ilusitiak izan dira,
eta han ondorioz berek behar ziusten jarsan hauran altxatzean. Gaizki ikusiak iziten zien herrian, familian, eta gio maluruski, frangotan, neskato hori berek ez zuten xantzaik berriz familiaten montatzeko, ez zien untsak kusiak iziten. Aitak jubiletik kasu maiten zauzen? Aita hortako biziki zera zen, ez ginen zer kasu horietan gertatu. Ne gertatu izan ez esenar horiakin ostatu batean, kartirien berian, gau erdi konsumatzen bestek bezala, sartzen izetxat gau erdi irian, bia unian aita egiten zeta gameran jotzen du, hasten zeta erreiten, ez du neskatu baten lekia ostatian. Eta nik emiten dago terapustia, zenak urren dut aita, zure hanberian zinen. Eta aitak erreiten eta horrean, je retire ce que j'ai dit. Hor moztua izan da pixka bat, beraz, berdin, mamai ez da erreski ulertzen bere eskualkiaren gatik, Baxena Fartar eskualkia du, gainera frantses hitz batzu emeiten ditu ere, baina azkenean bukatzen da nota baikor batekin, zenta bere aitak lehenik larderia egin dio ikusi baitu ostatuan mutiko batekin, baina alabak egiten diolarik zu ere antzinen, nik ez dut deus gaizki egin, barkamena galde egiten dizkio aitak, hori zen azken hitza berdin ulertu ez dena erreski, hortan bego. Mamaiik ukanen du segida bat, ikusiko duzue. Bueno, eskerrik asko guzti hemen egoteagatik, Teresa eta Maitane, eskerrik asko. Egia esan oso aukera polita izan zen, ekeren gonbidapena jaso nuenean Teresa komentatu duen bezala sorkuntza bat egiteko beraien artxiboa abia puntu hartuta. Ustaritzen egon nintzen egun batean, eta lehenengo egin nuen gauza izan zen ikusi zer daukaten artxibo honetan eta benetan altxorra daukazuela, Ni, asko harritu ninduen dituzuen elkarrizketa kantitatea eta gainera ze intimitate lortzen dezuen elkarrizketatzen dezuen jende guztiarekin, ez? Benetan jendearengan ikusten da konfiantza daukala zuengan, ez? Eta kontatzen dizuetela, hori, beraien bizitza osoa, azkenean hor dituzue bizitza asko jasota, ez? Memoria asko. Eta uste proiektua oso interesgarria eta oso garrantzitsua dela. Beraz, alba dezuen nik gomendatzen dizuet Ustaritzera joatea eta artxiboa ezagutzea ze oso leku berezia da. Eta orain ikusi ahal izan dezuen bezala, ni artxibora jo nintzenean lehenengo aldian, artxiboko jendeari komentatu nion, niri bizitzan gehien gustatzen zaidana zinea dela. Beraz, gogoan eukan aurkitzeko zineari buruz hitz egiten zuen pertsonaren bat. Eta orduan ezagutu nuen Mamai Jaunarenaren elkarrizketa. Orain ikusi dezuen zatitxo hau, elkarrizketa luze baten zati bat da, ez? Eta berak elkarrizketa horretan kontatzen du 1951 urtean, Ortzaizen justu bere herrian, film bat ikusi zuela eta nola berak deskribatzen zituen oso zehazki film horretan ikusi zituen irudi guztiak, eta nola irudi horiek ikusteak egin zioten berari bere bizitza aldatzea, ez? Erabaki zuen pelikula hori ikusi eta gero Ameriketara joan behar zuela bai ala bai. Oso indartsua iruditu zitzaidan bera kontatzen zuen historia, baita zeratan kontatzen zuen zergatik eleketarekin lotuta, ez? Hitzek ze garrantzia daukaten, azkenan nola memorian gordetzen duguna askotan bizipenak diren, baina bizipen horiek trasladatzeko erabiltzen duguna azkenean hitzak dira. Eta oso indartsua iruditu zitzaidan, eta elkarrizketa hori ikusi eta gero, galdetu nuen aukerarik zegoen Mamai ezagutzeko, ez? Eta Teresarekin jo nintzen Mamai ezagutzera, eta bera ezagutu, proposatu nionea pelikula bat elkarrekin egiteko aukerarik ikusten zuen edo gogorik zeukan.
baietz esan zidan, eta gainera bera ikustera joan ginen egun horretan bertan, bere biloba magin etxean bertan zegoen, ez? Orduan, bueno, igual orain abia puntua kontatuko dizuet, ikus dezakegu filma, eta gero nahi badezue hitz egin dezakegu prozesuari buruz edo pelikulari buruz. Eskerrik asko. Lehen galdera, txikesena. Bai. Beraz, hor filma pasatu haintzin, ejan duzu teixarekin joan zinela mamajiren ikusterat. Bai. Eska kontatzen aldiguzu nola pastu den lehen topaketa hori, segidan aipatu zenuen filma edo lehen zen ezagutzeko mamaji? Nik uste dut, mamajiren gandik lehenengo harritu ninduela daukan energiak, ez? Nik ezakit orain 89 urtukiko ditu, ez? Gutxi gora bera. Eta nik uste filman dagoeneko ikusten dela, ez? Daukala horrelako arintasun bat eta... Baina asko harritu ninduen, bera ezagutzean gehien harritu ninduena hori izan zen. Nik uste dut, bai oso berehala komentatu niola filmarena, azkenean horretarako zala bilera, ez? Pixka bat elkar ezagutu eta ea zer iruditzen zitzaion, eta hasieratik egon zan oso, bueno, gogoak zituela, ez? Filmean parte hartzeko. Gero sorpresa izan zen magin ere hor egotea. Ze hasieran asmoa zen mamajirekin bakarrik egitea zerbait. Oraindik ez nekien ez da zer erez. Baina magin hor zegoen ez baita eta hasieratik gustatu zitzaidan asko, ez dakit bere jarrera, nola hitz egiten zion bere amonari, ze ahots zeukan, ez dakit iruditu zitzaidan, agian ondo gelditu zitekela baita pelikulan agian berarekin zerbait egitea, ez? Eta orduan bai gogoratzen naizela, azken momentuan esan niola izu eta prest egongo zinateke zu ere pelikulan azaltzeko. Eta maginek ere baietz esan zidan. Orduan oso erreixa iruditu zitzaidan. Ze ez nekien ez da ze erantzun aurkituko nuen, ez? Bai. Bai. Eta beraz, hor, ez dakite hori egaitan aldugunez, baina filmaren idazketa ahemanaren bidez eginda edo nola pastu da? Zenta ez da, edo hasieratik pentsatzen zenuen pasarte bat erabiltzea, edo nola pastu da pixkat idazketa prozesu hori? Bai, banekien interesatzen zitzaidala bera deskribatzen oroitzen zituen irudi horiek. Hori banekien nahi nuen zerbait zala. Eta baita hasieratik oso garbi eduki nuen oraindik ikusten den zineareto hori da, mamaiek pelikula ikusi zuen zineareto bera. Eta jakin nuenean ere hori oraindik irekita zegoela eta aukera zegoela agian hor filmatzeko, hori ere oso hasieratik jakin nuen aukera bat izan zitekeela. Ez neukan hain garbi zen adibidez, berak loreekin daukan harremana. Hori nik uste dut ez dakit egun horretan bertan edo filmaketa nik uste agian dagoeneko filmatzen ari ginela, baina jakin nuela hori, ez? Berak bere lorategitxoa zeukala eta ohitura zeukala gainera buket, lora sorta horiek auzoko guzti erregalatzen dizkie gainera, ez? Orduan hori bai izan zala mamai ezagutzean, eta iruditu zitzaidan polita zela baita bere erretratu horretan, berak loreekin daukan harreman hori jartzea. Bai, eta nuen aria eta justu galdu dut, erratzen da hori. Atxemanen dut behiz. Gero, badaude beste ikusten diren, badibidez, inglesezko irakurketa eta horrela, hori izan zen, Teresak egindako elkarrizketa luze horretan, mamaiek berak aipatzen du estatu batuetan bizi izan zenean, zen metodo erabili zuen inglesa ikasteko. Eta horrek atentzioa deitu zidan, eta orduan mamairekin filmaketa egunean bai galdetu niola, bai ea zituen
eskutitzak, garai horretakoak, berano Estatu Batuetan bizi zen garaiko eskutitzak, argazkiak, galdetu nion baita ea zeukan oraindik garai horretan erabili zuen metodoa, ze inglesezko metodo honek liburu aukitzaz gain vinilo bat ere omen zeukan. Eta viniloa dagoeneko ekarri zuen Estatu Batuetatik onera, baina formatoarengatik edo ezakitzergatik ez zuen funtzionatzen hemen, eta orduan hori dagoeneko ez zeukan, baina liburua gordetzen zuen oraindik. Eta orduan nik uste ariketa ezberdinak planteatu genituela berak zeukan materiala kontutan hartuta. Eta horregatik probatu genuen adibidez, ea zer gertatzen zen ingleseko metodo hori bien artean irakurtzen bazuten, ez? Baina gauza horiek ez ziren hainbeste garbi neuzkanik filmaketa baino lehen, baizik eta izan zala pixka bat ikusita baita ze material zegoen pixka bat erretratua eraiki ahal izateko. Eta hori da, hor aipatzen duzu, pixkat hori Teresaren lanatik abiatu zirela, beraz zinez lan etnologikoa. Eta baina zure filman biziki maite dutan gauza bat da kasik, batzutan Mamadi aktorea da edo bien artean bada lehu fin-fina. Eta nola pastu da hori kudeatzeko edo zentabo batzutan ez da egesa kamara ukaitia argiak jendea eta dena eta edo goxoa zen berarentzat edo egan duzu ariketa ezberdinak proposatu dituzula? Bai, adibidez, beira, anekdota bezala bai kontatuko detela, nik uste dut filmatu genuen lehenengo gunean, lehenengo nik egin nion elkarrizketa luze bat baita Mamairi. Eta pila bat hitz egiten du, bai ez, Teresa? Pila bat hitz egiten du, orduan, planteatu genuenean lorategian filmatu nahiko genula, bera loreak jasotzen, guk nahi genuen hor berak ez hitz egitea. Eta orduan hori adibidez, bai eskatu niola mesedez goiz horretan ez hitz egiteko. Eta hain serio hartu zuen ezin zuela hitz egin, gero filmaketa mozten genuen momentu batzutan, berari zerbait esaten genion edo zerbait galdetzen genion eta esaten zigun. Esan diate ez hitz egiteko. Ordan bai, sartu zen benetan bere paperean, bai. Baina gustatzen zait nola esaten dezun hori, ez? Osea, nik uste dut berak oso pelikula bateko historia iruditu zitzaidala neri bere historia bera, ez? Esatea, pelikula bat ikusi eta erabaki nuen Estatu Batuetara jo nahi nuela. Iruditzen zitzaidan ari zala pelikula bat kontatzen, osea, pelikula baten argumentua izan zitekela bere bizitza bera, ez? Eta uste dut horregatik izan zala baita erabakitzea interesgarria izango zela Maginek Teresa eta Mamairen arteko elkarrizketa hori gidoi bat izango balitz bezala irakurtzea. Eta hor da nire ustez fikzioarekin dagoen lotura hori, ez? Baita Maginen kasuan, karo, Maginek orain dauka, Mamaik Estatu Batuetara bidaia egin zuenean zeukan adin berdina. Eta orduan horre joko hori, pixka bat ea Magin gaztetako Mamai zen, galdera hori irekitzeko aukera ematen zuen baita Magin azaltzeak, ez? Eta Mamairen hitzak bera irakurtzen. Osake bai fikzioarekin jolas hori, bai izan zala hasieratik erakartzen induen zerbait. Esaten dizut, azkenean bere bizitza iruditzen zitzaidalako oso pelikula bateko bizitza, ez? Bai, eta olako altxorrak bat irazinez eleketan edo zakitere behar Maginek gauza batzuk ezagutu ditu, zure filmaren bidez edo... Nik uste dut Maginek bazekiela, Teresa, etorri zera. Maginek bazekien Mamairen historia, baina ez dakit ze punturaino ezagutuko zituen detaile gehiago edo ez dakit seguro. Ez dakit. Galdera bauzu Teixa. Nik galdera ez iparaldea bertan ziklo maigira. Nola pasatu da zure konfrontazio hori iparaldearekin, Mamairen eskualkiarekin, Mamai fite mintzo da, ikusi duzue
bere filmatxo hortan eta nire zatian ere, frantsesa ere nahasten du, zenta frantsesa frango goizik ikasi zuen, zenta eskolan eta frango ernea zen, eta nola bizi izan duzuzuk konfrontazio hori mundu berri horrekin. Bai, niretzat oso garrantzitsua zen, proiektuan lanean hasi nintzenean, bildurra ematen zidan askotan nik uste dut hegoaldetik iparraldearen irudia askotan exotizatzen degula, ez? Eta hori bai oso garbi neukala ez nuela horrelako hangoa ez den norbaitek egingo lukeen lan bat egin nahi. Eta hori izan zen niretzako oso muga garrantzitsua. Gero, berarekin nik uste hasieran agian kostatu zitzaidala pixka bat ulertza, baina berehala egin zitzaidan oso erresa baita. Neri bildurra ematen zian aldi berean berak ni ez ulertzeak. Baina nik uste dut ondo komunikatu ginela. Gainera, rodajean ere oso polita izan zen, zeba zegoen Kataluniako jendea, eta ordan katalana entzuten zen, frantsesa, inglesa, ez? Osa, izan zen oso filmaketa polita, ze hizkuntza pila bat entzun ziren egun horietan ere, ez? Nik uste eta hasieran agian kostatzen duela pikin bat, gertatu zitzaidan baita, elkarrizketa entzun nuen lehenengo aldian, gehiago kostatu zitzaidan ulertzea, baina bigarren aldian ja, nik uste berehala ohitzen zehala. Bai. Esperientzia polita, niretzat. Bai, bai. Behar baziak ere galderak bali maituzie, bota. Heldu da mikro luze bat. Eta beraz, ikan duzu, pixkat aipatu dugu filmaketa eta dena, baina ez dakit, filmaren behar parte handi bat egin duzu muntaketan, edo zenta pentsatzen dut material hainitz, bazen nula, edo beraz hori dena antolatu behar da, soinuarena nola horrekatzen den, edo ze irudi eman itzoiekin. Bai, dudari gabe, oza, filma benetan eraiki den edo egin den momentua muntaketa izan da. Maili dago hemen, berarekin montatu nuen Maili Barber, eta 3 eguneko filmaketa izan zen, eta gero berehala segidan joan ginen montatzera, eta nik uste beste 4 egunetan edo horrela montatu genuela. Baina nik uste dut montaketan geundela erabaki genuela adibidez, Teresa eta Mamairen arteko elkarrizketa originala audioan sartzea. Ze horrek ere laguntzen zuen pixka bat historiaren historia ulertzen, ez? Edo pixka bat jarraipena ematen kortoaren barruan. Eta erabaki hori bezala beste batzuk nik uste zinearetoan egin genuen ez hasieratik iluntasun eruntz jute hori, bai oso hasieratik ikusi genuela garbi egongo zala argiarekin joko hori kortoan zehar. Orduan dela oso goizean hasi, gero badoa arratseruntz eta azkenean iluntasunean bukatzen dugu, ez? Eta nik uste argiaren joko horrek lagundu zigula ere materiala ordenatzen, adibidez. Bai. Badira bi parte hartu dutenak ere filma, no? Berdin zuen impresionea ere? Bai, nahez behitzuin, pixka bat. Balitake beste galderarik edo ez? Nire egia esan, asko gustatu zitzaidan, Hollywoodeko historia hori kontatzen duenean, ez? Osea, uste dut, erabiltzen duen, berak kontatzeko daukanera horrek eramaten zaituela pelikulen mundura. Eta egia esan, ez dakit Mamaili nola sentituko dena azkenean berak film batean egotearen ideiarekin, baina niri bai gustatu zitzaidala hori, ez? Azkenean
berak deskribatzen zuen mundu hori nolabait filmaketa honekin edo pelikula honekin badirudi egia bihurtzen dela, ez? Edo horrelako zerbait. Bai, Bai. ja, ipatzeko maneran, kasik deskribatzen dituen irutiak ikusten dituzu. Bai, hori adibidez, nik uste dut honi buruz bai hitzen genuela, Teresa, ze momentu batean hasieran bai tentazio auki genuela ea gai ginen Charles Iriartek jarritako film hori aurkitzeko. Bai. Baina niretzat askotan hitzek irudiek daukaten indarra baino gehiago ukidezakete, zen norberak, ikusle bakoitzak, bere irudi subjetiboa sortzen du bere buruan, ez? Orduan, zuk Cadillac eder bat entzuten duzu eta bakoitzak ederrena ikusiko du bere buruan, ez? Eta orduan niretzako garrantzitsua izan zen erabaki hori hartzea, hau da, ez nituela mamaiek ikusi zituen irudi horiek jarri nahi. Ze ez ziren inola ere izango mamaiek ikusi zituenak bezain indartsuak. Horiek bakarrik bakoitzaren buruan egin daitezke, ez? Eta bai, hori niretzat bai zela garrantzitsua hitzak transmititzeko daukan indar hori egon zedin baita pelikulan. Eta argitazen eta hori bada beraz zure filma, ikusten ditugu irutiak, gero mama diren bizia peste irudi batzuk, eta zinez mail ezberdinak sentitzen dira. Bai. Gero jakin behar dena ere, garai hartan baziren agenteak, migrazio agenteak, eta Charles Iriar horietarik batzen, eta erri biltzen ziren, beren filma erakusten eta Amerika saltzen. Beraz, filma biziki ederrak ziren, eta garai batez urtso martxantak deitzen ziren horiek. Urso martxantak, gana du, batzuk amentsak saltzen dituzte, eta horiek urtso martxantzak, pentsatzen dut, egazkinari alusioa egiten zela, urso martxantak ertzen zen jende horientzat, eta beren lana hori zen, albezein bat gazte beren ganatzea jara joaiteko, eta... Hori adibidez, Maginek nik uste bai aipatu zidala, ez? Momentu batean berarekin hizketan, eta Maginek esan zian, bueno, azkenean propaganda pelikula bat ikusi zuen, ez? Hori da. Eta Maginek nik uste esaten zuela baita pixka bat, bueno, idealizazioak kendu nahian, ez? Agian zineari ere, edo esanez baita zineak eukidezaken indar hori, arriskutsua edo ere izan daitekela, ez? Azkenean zuk esaten dezun bezala, ametsak saltzen ari zen jende baten erramienta zan. Baina ze punturaino zineare izan daiteken emaitza batzuk lortzeko instrumento bat, ez? Eta Magin oso konstiente izan zen, nik uste hortaz. Maginek bai esan ziala bera oso zinezalea dela, baina momentu baten esan zian, ez, propaganda pelikula batekin lortu zuten, ez? Pixka bat bere amonak egin zuen bizitza aldaketa hori edo bidaia hori egin zezan. Bai. Erten du sua piztu diola. Filma horrek sua. Bai. Baiteko sua. Bueno, eta gero, klaro, niretzat oso harrigarria izan zen baita, ze azkenean bera, Estatu Batuetan bizi izan zen, 54tik 58 arte okerrez banago. 15 urte. Bai, eta bere etxean ikusten da pelikulan daukala Estatua de la Libertad pasillo erdian jarrita, ez? Eta bazeuzkan beste kuadrotxo batzutan Kennedy bikotea adibidez, ez? Eta horrek asko impresionatu nindun, ze azkenean da, naiz eta berak erabaki azkenean onera itzuli nahi izan zuela, benetan barruan gelditu zitzaion Estatu Batuetako esperientzia, ze azkenean bere etxean oso presente dago, ez? Eta 58an itzuli ziren. Osea, horrek bai, impresionatu ninduela. Bai. Iruditzen zitzaidan oso presente zegoela bere bizitzan
han egin zuena edo han eman zituen urteak, ez? Eta bere bi aizpak ere izan zirenan, eta bat egonda ezkondu da han, eta han zendu da ere. Bai. Karo, garai horretan eta pelikulan aipatzen dena ere ez, oso normala zalagian mutilak joatea. Baina ez hain normala neskak, ez? Eta hain gazte gainera. Eta, bueno, horrek ere bai erakarri nindula bera kontatzen zuen historiarekin, ez? Ikustea, hori ze, ausarta izan zen momentu horretan, ze nik uste dut arau asko puskatzen zituela, bere ideiak, ez? Esatea, banoa, ni bakarrik, eta bai. Tutari gabe. Bueno, imaginatzen duzu, ez? 1954ean Nova York bezalako hiri batera iritsi, bera bakarrik, inglesiek jakin gabe. Ez dauka zer ikusirik gaur egun jotearekin, ez? Gero polita izan zen, zenieren Nova Yorken bizi izan nintzen urte batzutan, eta orduan maparekin ari ginela ariketa ezberdinak egiten, eta orduan mamai galdetzen zian, eta zunun bizi zinen. Eta orduan nik ere erakutsi nion ninun bizi nintzen, ez? Baina hori, bueno, polita baita konexio hori aurkitzea, ez? Harremana sortzeko. Bai, hori da, bai. Karo, ez dauka zer ikusirik ni ju nintzenean, bera juntzenarekin, baina, bueno, gutxienez, hiri berdina, eta, bueno, maparekin azkenean, mapa hori nik etxean daukadan mapa bat da, eta eraman nuen pixka bat berak, hori, beste ariketa mota bat probatu izateko, ez? Eta hori, bueno, horrekin geundela, gutxienez, bakoitza kontatzen zuen pixka bat, zein izan zen bere esperientzia, ez? Bai. Galderarik? Ez dago galderarik. Hortan utziko dugu. Bai. Mila esker handi bat, Lur. Eskerrik asko zuei. Eta mila esker ziei etorririk. Justu bukatu haintzin, beraz ondoko hastean azken gaualdia dugu, Iparraldea bertan zikloaren azken gaualdia, eta Lauburu musika taldea etorriko da. Urra.